Bat, bi, tximitxurri, lau, bost. Tximitxurri. Sorgin talde bat etorri da ta, denok batera indartu. Ze guapa zaude, ze guapo zaude. Zer da narratxa hemen ta zer da elegantea? Zeinek esan behar dizu hain itxusia zeala? Zeinek marraztu digu kuadrantea? Zein dau erotuta, zein da kabala? Ilusio bat da errealitatea, ta gizonen bizio bat denai araua jartzea. Norbeantzak horma bat da normalitatea, baina nik ez dut izan nahi normala ta zuk ez dare. Ez zealako artalde hontako zifra bat, ez zea sartzen trajen gezurren saren, eroitzeie makina bat, goitik datorren papila jaten, beldurren aurren, heldu makila ta goazen pareta mila dauzkeu ta gure paren, eta erresa ez dan arren, kareta kenduta zaudenen, ai, ez dakizu ze sexy zauden, ze guapo zauden, mozorroi gabe, tartaldek esan dezala be, ze guapa zauden, horren lotxa gabe, estereotipo danak hausten, ze guapo zauden, mundu hau aldatzen, zure rola zalantzan jartzen, ze guapa zauden, ze guapo zauden. Gizontasun eredu nik izan un action man, zure matasun modelo Barbie bat zan. Ez dago generoik genitaletan, egitura mentala da ber sartze zaigun gaztan. Han, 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 han. Horregatik jartze gaitue dietan, ta danak die Barbie daken telebista ta aldizkarietan. Hitz eitezun haurran begietan, Disneyen maitasunaren fabula ipuin honen hasieran. Nortasunen banaketan, zu omanetan iman bakoitza bere ziegan. Nere ziketan dauden urrezko hesietan, zure etiketak dauzken gezurrariketak. Ta eredu bezala eduki diteun figura patriarkalak, pornografia izan da gure heziketa sexuala. Hetero arau honen aizkorakaren ezpala, hau ez da gizarte naturala, ta ez du izan nahi, kapitalai halaxe komeni zaio. Dominazio sistema bere hizketan jaio da, testikulo gutxigo ta sentimendu gehiago, gizonezko bezala utzi nahi dut gure kaiola. Ze guapo zauden, mozorro. Azken agurra bota nahi nuke. Lorategira begira.